Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, erroen operazio batzuk egingo ditugu. Lehena, ikusten dugunez, batuketa eta tankeketa dugu. Lehendabizi kontuan izan behar dugu, erroak batxerakoan edo kentzerakoan, erroa beti bera izan behar da. Kasu honetan ikusten dugunez bezala barkatu, berdinak die. Hemen ikusten dugunez, ez die berak, beraz, gauzaren bat egin beharko dugu, beti 5, edo 20, edo 55 izateko. Kasu honetan, erro hirua beti hiru zaretitan dagoenez, egingo duguna da atera. Faktore komuna bezala. Beraz, izango dugu. Erro hiru, 5, minus 7, gehi 2. Oin, egiten badugu, hau, barrura sortu nahi badugu, erro hiru. Izango genuke hemen 5, erro hiru, bider 7, eta erro hiru, bider 2. Ikusten dugunez, hau gauza bera da. Orain, hemen barruko egin barko dugu. Ikusten dugunez, 5 gehi 2 barkatu, berdin 7, ken 7, berdin 0. Erro hiru, bider 0, berdin 0. Hemen, urrengoa ikusten dugunez, hemen ez dugu erro 5, erro 5 eta erro 5. Baina ikusten dugunez, erro 5, egiten badugu kalkulagailu horrekin erro 5, ikusten dugunez erro 5 dala. Beraz, hiru erro 5 izango genuke, gehi 5 bider erro, barkatu, gaizki esan dizuet. Erro egiten badugu, 2 erro 5 izango izateke, barkatu. 5 bider, hemen, parentesi artean, 2 erro 5, ken 7 bider, parentesi artean, erro 55 egiten badugu, 3 erro 5 izango genuke. Orain, hauek biderkatzen baditugu, izango genuke 3 erro 5, gehi 10 erro 5, ken 21 erro 5. Berdin, erro 5 komun atera dezakegu hemen aurreko kasuan bezala, eta izango genuke erro 5, faktore komuna bezala, izango genuke 3 gehi 10 ken 21, hau egiten badugu, 3 gehi 10 ken 21, izango genuke ken 8. Beraz, izango genuke minus 8, erro 5. Izango izateke emaitza. Hurrengoko kasua. Ikusten dugunez, hemen gauza bera izango genuke, ez? 12, 75 eta 300. Beraz, egin barko dugu? Beraz, erro 12 egiten badugu, ikusiko dugu dela 4 bider 2 erro 3. Ken 3 bider erro 75 egiten badugu 5 erro 3 gehi 6 erro 300 10 erro 3. Oin, egin barko dugun aurreko atalean bezala 8 erro 3 ken 15 erro 3 gehi 60 erro 3. Erro 3, 3 zatietan dugunez, faktore komun bezala atera dezakegu, izango genuke erro 3 bider 8 ken 15, 8 ken 15 gehi 60. Beraz, kalkulagailuarekin egiten badugu, 8 ken 15 gehi 60 berdin 43. Erro 3 bider 43. Edo berdin, normalean, gaizki jarri zuet, alderantziz jarri behar da. Eta azken atala, hau lehena bezala, errezena ikusten duzuenez, erro 2 dugu, beraz ez dugu simplifikatu behar, ez egin behar da. Beraz, zuzenean, faktore komun bezala aterako dugu, erro 2 bider 8 menos 3 gehi 5, berdin, 8 minus 3, 5, gehi 5, 10, erro 2 izango litzateke. Beraz,
Hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.